Kaixo Inigo, Kaixo, Arratsaldeon, zer moduz? ondo eta zu? Hementxe, ongi, prest, zure galderak erantzuteko. Milanik eta betikoa, mina esker, etortzea gaituko benetan. Eskerrik asko zuri, niri deitzeatikan, ikusi ditut ja elkarrizketa desente egin dituzula, bai. Eta interesgarriak, bai. Inigo Martínez begakoa. Pelotan ikusi zaiteu gehiago, baina azkar utzi dezu, ez? Bai, zuk erran bezala, pilotan aritutakoa naiz, 21 urte arte pilotan aritu naiz, eta gero, ja kontratua bukatu zitzaidan aspekin, eta geroztikan ja, pilotalde batera utzi eta bertze lanetan aritu naiz egia erran. Nun zabitza lanea? Orain Arantzan nago, Bortziritako bertze herri batin, politare bai, eta bertan, ez hitzaile bezala, ari naiz eskoletara joaten, euskarazko proiektu bat sustatuz, eta hortxe, aurrekin bueltaka. Nolatan pasazaga ezkuntzaga? Pilotan ari nintzen bitartin ere, 18 urtetan hemen Donostin EH-un lehen hezkuntzako graduateri nun, magisteritzakoa, eta azken finin, gero ere bai begirale titulu ateri nun, eta orduan horrela betire egon naiz hezkuntzakin loturakin. Irakaskuntza eta ez zaile agloa batuz eta zer eman zute bi aglo horiek. Zer eman diaten? Gauza bat ezin dizut ateri, binon esperientzia pila bat. Bai, pila bat, aur pila batekin egon du naiz, eta denak, badakigu pertsona bakoitza mundu bat dela, orduan, esperientzia pila bat, bai udalekutan, baita proiektu honetan ere, eta beti egunero, zerbait berria ikasten. Gainera umeek biziposa hori emate dute ez. Bai, denetik handa, gero ere bai zirikatzen dutenak ere badire, horietik ere badire, bino hortako preste egon beharra gara, azkenin aurrak dire, eta denetik handaude, egiara. Baina, esperientzia aldatik aberasgarria ez? Bai, agitza aberasgarria, erran bezala, ez? Aur bat mundu bat da, eta bakoitzak baditun ikuspuntuak, zuri jakinaraztia eta agitza aberasgarria da, bai. 23 urte dituzu, okerez banago. 24. Orduan adinekoak. Adinekoak gara? Badakiz egitatzen da, adinekoak gara, baina zu baina egun batzuk zagagoa nik otxaiak zazpi. Bira ni otxaiak 23koa, orduan, eta 97koa zara? Bai. Orduan adinekuk. Bai, orduan pare bat astelenago zu, Hola! Mira. Ni haue atu nintzen. Bai, pizko tokerrago, bai. Baina pelota moduak nahiz eta gutxi ez da 2007ko urtailaren biak egin debuta Tolosako Beotiba pilotalakoan, ez? Bai, hori da, zuk erran bezala urtarriak bian izan zen, 2017an, eta hor gainera, polita izan zen, ze herriko bi lagunek debutatu genuen, Errandonea eta Bilek elkarrekin, eta elkarren kontra berak irabazi zian, eta egia erran egun hori etzaigu inoiz ere anzten, ez? Debutako eguna beti ikaragarria izaten da, lehenagotikan ere bizitzen dituzun, urduritasuna, dena jendia zure atzetikan dago, eta egun hori ez da inoiz ere anzten. Nola egamaten du jokalari gazte batek olako egun bat zegoetu urduritasuna ezin egona? Bai, azkenin hori da urduritasuna eta sentitzen zu, presioare bai, ze azkenien enpresa profesional batek zuregatikan apostu egiten du. Jendiare bai erakutsi nahi diozu zergatikan kontatzen duten zurekin, bino gero hori azken finien, bide luze bat da, azkenian debuta opari bat da,
Bino ikaragarrizko goguekin, ez? Eta gero ere bai herrian sortzen den ilusioa baita familian ere eta azkenian konpensatzen du, ez? Urduritasun guzti hori eta gauza polita bezala gordetzen dut. Eta publikoa presente gotea, gainera Tolosa baten jende asko egongo bezala publikoan horrek ere eragina izango du, ez? Bai, azkenin jendia antxe ikustia, frontoia nahiko beteta, eta azkenin hori polita da, ez niri beti goten da jendia, ez? Pues, pilotari batzuk publiko pila batekin igual urdure jartzen direnak, eta ni horretan, kontrako izan naiz, beti gustatu izan zai jendia egotea, ze azkenin bai animu, baita kontrakoak ere, ez? Mino, beti gustatu izan zai jendia horre egotea. Debutatu lozan zenuz, geroga jolasten jarraitu duzu, esan dugu denbora gutxiz, baina nola balogatuko zenuke pilotan egin duzun errepidea. Pues bertze esperientzia bat gehiago, azkenin ni 5-6 urtetan hasi nintzen pilotan, orduan bizi guztia jeia eman dut kirol hortan, orduan esperientzia positibotzat hartzen dut. Gauza guztietan bezala, beti ikasten da, gauza batzuk aldatzea nahiko, desberdinak izatea nahiko nuen, minon ezin da, ja pasatu da, eta mino bertzela ere beti ere aintzinera ez, eta positiboki pensatuta. Jarraituko zenun nahi izan ez beho. Noski, pena beti hori gelditu zait, azkenin afizionatu mailan pila bat disfrutatu nuen, profesionaltan 2 urte bakarrikan egondu nintzen, eta beti ere hori gelditu zait, ez? Gehiago nahiko nula, baina ja hori pasatu da, eta aintzinera begitu behar da. Lago, pilotariak kontratuen menpe bizizeate, ez? Bai, azkenin niri hori da 2 urteko kontratu bat egin ziaten, eta lehenengo urtean kasi urte guztia lesionatua pasatu nun, eskutikan hasi nintzen, eskuko minakin, gero sorbalda, eta gero egoera horari buelta emateako, urte bat pasatzen, batean kontratuko urte bat ja gastatu nun, bigarren urtean ja pilotan hasi nintzen, partido jokatzen, eta hobekien edo partido jokatzen ari nintzen momentun, ez zuten renovatu nahi izan, eta pena horrekin gelditua, bineon. Lesioak ere oztopoak izan dira, ez? Bai, azkenin oztopoak dire, azkenin ezin duzulako zuk nahi duzuna eman, bine, betire gauza guzitatikan, bai istripu guzitatikan eta ikasitatetzen gara, eta azkenin nik beti pensatu nahi izaten dut zerbaitengatikan pasatzen dela, eta gure onerako edo, dela. Zer da frontoi bat zuetzat? Galdera ona. Zer den frontoi bat niretzat? Nire bigarren etxea, erranen nun, azkenin, ez dakit zenbat ordu pasatu izanen dituzten frontoi batin, minon etxetikan kanpo, hori, bigarren etxetzat hartzen dut, azkenin bizi guztia horre gondu naiz, eta ordu pila bat pasatu ditugu, bizipen pila bat, pozak ez direnak ere pasatu ditugu, bigarren etxetzat hartzen dut frontoia. Eta suposatzen du, langoan komentatzen du, beste pilotari batekin, partiduan leia dena ikusten dugu, lehiaketa. Baina suposatzen ez kantxatik kanpo dena laguna zehatela, maite zehatela, aldageletan egongo da humore puntua, ez? Bai, hori da telebistan ikusten ezten guzia, hori da. Bai, azkenin, pilotak polita duna da, eta uste dut tenisak ere duela, aldageletan zure aurkariakin zaudela. Uste dut ez dakit, igual tenisan ez dago, minio sonatzen dit. Eta azkenin hor harreman bat egon behar da, gero zuk erantzun bezala, toki guzitan bezala, kantxaratetzen zara eta hor lagunak ja ez daude. Hor ja, zure helburua 22 aietzia da, eta hori bukatzen denean, nik adibidez pilotatik lagun pila bat ditut, ez dagun pila bat, eta zuk erran bezala, humore puntuare bai dago, aldageletan, eta bai, polita, kirol polita da hori. Esan zu zeuden
frontoi bat zuretzat, baina pilota, zer da pilota zuretzat? Pilota niretzat zer den? Buah, nere kirola. Nere kirola bezala defendituko non, ze azkenen nik, bueno, txikitan ere pixko futbola ukitu nun, herriko taldean, bino beti pilotan aritu naiz, orduan. Nere kirola erran nahi dut, pues, bueno, azkenik txikitatikan kirol hortan aritu naiz, eta ez da gira hitz personala dela iruditzen zait. Probaketi bat esatea noa, baina bakak faltatzen zaizu berritxotan. Aztea, zergatik berata guztiak, badirudi ez dutela beratakak izan berritxotatik pasata. Bueno, pues nik egia erran bertxoak ez ditut inoiz ere ukitu. Bai, ez ditut inoiz ere ukitu. Ikustia, pues bueno, bat do bertze, bueno, gustatzen zait, ez dara ez naiz horrela jarraitzaile sultxoa bertxolaritzakoa, bino egia erran nik ez dut inoiz ere hurbiletik horrela izan. Badakit, ez dakazula horlako bola magikorik, ez da xaurina, ez da ezer, baina nola ikusten duzu zure burua hemen ikute batzuta. Buah, nola ikusten duten? Pues bueno, egiarran nik uste hezkuntza mundun ikusten dutela. Azkenin, pues bueno, lan hori pila bat gustatzen zait, aurrekin egotea pila bat gustatzen zait, eta nik horrela ikusten dut. Gero, ja, bueno, ze etorriko den ezin dugu jakin, bino guantxe behintzat hori da ikusten dutena. Magisteritza nintzen dut, eta nik jakin nahi dut, magisteritza eta pilota naskuz ze erantzun aterako zenuke, ze manezute nasketa hori. Pues bueno, betire, bueno, ez dakit, pues pilotatik adibidez, momentu on pila bat bizi izan ditut, txarrak ere, azkenien gauza guztitan bezala, orduan, pilotatik ateriko nituzke, pues bueno, bizitako momento txarro horiek, azkenien lurrera eroitzen zarela, eta beti altxabiarra dela, zebertzela ez dago, ezin duzu aintzinera ongi segitu. Eta magisteritzan eta, bueno, guain, egiten duten lanan eta ikusten dutena da, pues bueno, aurrak eta transmititzen duten, zuk erran duzuna, ez? Bizipoza hori, gogo horiek, orduan, pues bueno, bilek elkarrekin nahastuta hori da, ez? Pilotatik alde gogorrak eta aurren ilusio ikusita eta betire aurrera segitu beharra dela, orduan bi gauza horiek horrela nahasitatetzen ditut. Gu jarraituko zaiteu, inigo, eta esketzen dugu momentua gukin pasatzea. Bueno, pila bat posten hori erran, eta eskerrik asko zuri deitziagatikan, eta, bueno, hementxe aukera izatea zurekin pixko solasten aritzeko. Miratuko dugu oso hangi bat gure ikuslei. Noski bai ez, nahi zuen bezala. Ale! Agur! Agur!